Lagunok, ongi etorria txorienera, ostira da, eta hemen daude Patricia Viteli eta Zigor Iturrita. Zigor esan, Konturatu naz, zuz den duin minutzu, baina eski igual holan zure izen berriakin, familiarizatzen sabes. Berria da, oingoa, esan dudana. Zigor. Humore ez da ia falta sekula gure bizitzetan, nahi eta nahi eskoa da, eta elikagai onak ez da ere. Eta gaurkoan, ostirala dugun hontan, ostiraletan Patria zerbait berezia prestatzen dugu, etxekoetako lan, estebulura beira. Ondo geratzeko lan, dotore geratzeko. Eta nik ingo dana, errautzak, patatekin eta oiaskoarekin. Txartoro? Ez. Baina, ber, zu, ez dakit zerbait berezian egin nahi duzun hortan, hau izango zen patata klasiko, Patata frigitu batzuk, hau frigituta eta ero arrautza frigituta. Ja, baina nik ikusi otor ronerra, belarus haintxuak ikusi ditut, gurina baitartian, orako, tramankulo desente, beraz, pentsatzen dut betiko ez tozula ingo, labia be martxan dau. Bai, baina temperatura oso arraroan, 80 gradu. Bai. Bai, 80 Igo egin da? 80 jarri. Baina, nik kontatuko izuen nirea Zelandan, baina aurrena, Vitali, bere horrek zegin behar du. Nik ibiot bri gazta eta berakatzogia. Bri da hori dana txuriz lizuna daukana gainetik? Bai, baina lizuna kendu ingotzau, baket pekatua dala. Baina, kendu ingotzau, lizuna jango gupen, tantxan eta gero bestiak ingot. Baina bai da, errezta oso azkarra ikusiko zuen. Nire erresa da, eta horrela ingo du. Lehenbizi, olioa, eskaiarekin, baratxuriekin, piperbeltzaleekin eta ereinotzarekin ontzen jarriko dugu. Jarraian, hegaltxoak hor sartu eta laberatuko du 80 gradutara 3 orduz. Atera, alditugun ezurrak kendu eta geroko gordeko du. Bestaldetik, patata pure bat ingo du, patatak egoziaz, da gero gurinarekin eta olioarekin birrinduz, eta arrautza temperatura basuan ingo ditugu 65 gradutara 30 minutuz. Dena prest daukagunean, olioa bero jarri, gorritu bertan gure oiasko hegaltxoak eta patatekin eta arrautzekin zerbitzatu. Ondo. Orduan izango da, berez hauek ingo ditu poliki, izango gainolako gailu bat temperatura basuan, utzean enbasatu eta ero hor sartu, eta esan dagoa temperatura hortan, 80 gradutara 3 ordutan, geratuko zan barrutik, biguna, eta hori, zapore gehiagi ez zuen izango. Baina horako gailurik etxean ez daukagunez, ingo duguna beste gauzat, ingo duguna da, hemen. Botako, erromeroa, eskaia, etxean daukazuena, zuena edo zuena. Guk eskaia, gure baratzekoa. Piperbeltzale batzuk, ereinotza, eta olio gradu bateko, zaporea eman dezala. Hau, tope, beteko du, ze azkenean gero hemen konfitatu inbar ditugu gure hegaltxoak. Oin, emango dio irekin aldi bat, zaporea hartzeko, eta ero hor sartuko ditu, eta 80 gradutara, labean, 3 orduz izango ditu, bukatu arte. Bien bitartean. Txoin, dana martzan hasi behar dolen. Arrautzak temperatura basuan. Ez dut esan gaina, aldi bat ere sartu behar dio. Ronerra daukana da, hemen dauka gailu bat, daukala resistentzi bat, eta gura mugitzen duela. Honek egiten duena, gu jarri diogun, 65 gradutan nahi dugula. 65 gradutan, zenba denpora? 45 minutu. Ez, parkatu, 30 minutu. Horrek ordua dira. 30 ordu ez daukago, Patri? Horrekin etzan oso biguntxo geratuko. Puntua esan pasako asko, Ez? Ze temperatura da, hor garantzia daukana da temperatura. Orduan, hauek sartu, 65 gradutan pixkat erriten du, eta beste arrautzak gordeko gero egiteko gure sasi aliolea. Eta ez taldetik, patata batzuk egoziko ditu, eta hauek izango dira pure bat egiteko. Azkar aldera nahi badugu egin, zuritu, kraskatu eta lehena begozten die. Hori bai, ura zurgatzen dute eta patata pure hori urtsuago geratuko litzai guke. Osondo. Berorrena da hitza. Ontxe dena esan da, azalde ban dituen, hauek gazierakok. Ontxe bai orduan. Bai. Nik kontakotzut, oiasko hegaltxoa diela, oiaskoan atalik kontsumituen-etariko bat, nik uste dut paparrakin batera, ez? Eta estatu batuetan batez be, futbol amerikarrian eta asko kontsumitzen dienean, holan oitxura bezala, asko kontsumitzen dienean. Zer da, krispetak jaten egongo hasien moduan, hegaltxoa jaten dituzte? Ez dituzu inoiz ikusi olako gopora handi batzuk, hegaltxo pila batekin. Kiloka esangotzut,
Estatu batuek haundixa die, Vale, baina bakitzuan daukie jaialdi hori edo, bueno, kirolan inguruan Super Bowla. Bai, hori da, finala futbol amerikarrekoa, Hori da. bai? Bakitzu zenbat kilo kontsumitzen dien? Super Bowl partida hortan? Zenbat kilo, zenbat egaltxo. Aleak. Zenbat ale, Vale. zenbat alako. Vale? Zaina, hau, atalago, jo, honek gaina depilazio esteto, nahi. Zenbat? 1.450 milioi. Vale, baina ez partidu hortan, Estatu batu da, telebista aurrean, eta... Eze jendea hori telebistatik ikusten dau, bere txietan, olako tabernatan enbititzen daue, da olako, nazioarteko egunik garrantzitsuenetariko bat, ez? Eta bai, hainbeste jaten di, orduan, modu askotara kontsumitu aldi, arrautzetatik eta irinetatik pasata, frigituta, holan temperatura basuan bebai, erreta, saltzapia batekin. Arrozakin. Arrozakin bebai, barbakoa saltzakin, arisa saltzakin, soja saltzakin. Niri asko bai gustatzen saldan, azkenean esur pila bat daukie kolageno pila bat, eta saldai emate dutzie beste gorputz bat, eta beste nortasun bat. Bai. Eta gainera, haindia garrantzitsuak, nun Estatu Batuetan daukien nazioarteko egun bat. Egaltxoen eguna. Egaltxoen eguna. Eta hori da, Uztaiak 29. Gainera, jatorrixa dauka, han oso famatua dan, erresta baten, dira Buffalo Wings. Wings, egaltxoa? Buffaloa jartzen just, eta Buffaloa hankake... Ez daukate zeko, Buffalo mu ez? Ez, hori da Buffalo izeneko hiri baten sortu zielako, eta bertan basauen emakume bat, Teresa Bellissimo. Bai? Ez dakit abizen hori, Bellissimo. Teresa Bellissimo, eta berak asmatu zauen, orduan berak pasazitxun irinetik, eta gero olako pipermin batetik frigitxu zitxun, eta geratu zin olako pikante. Hori gertatu zen 60. hamarkadan. Vale. Eta ordutik arragazta pila bat izan zabien, eta alkatiak esan zauen irixan hor, 1967 aurrera, ospatuko zabiela Uztaileko 29, nazioarteko Buffalo Wings edo Oilasko egaltxoen eguna. Eta hala izan da, eta orduan ontsoia ospatzen da herrialde osoan. Eta guk zeatik, aste honetan, ez, Zaiako kipula erabili dugu. Egun bat ezatik, ez dakit dagoen. Atarako dugu Zaiako kipulari... Ez dakotzu kuadriako bat dara nonbaitxoko alkate? Nire bai, umen kuadriako, abainuko, Bai, esai oso. Alkatia da norri, berak aldauela olako nazioarteko duguna jarri da. Baina hori izan berko, Zaiako alkateak eskatu berko. Abadiñon zeu zaukiko zue? Produktu moduan, baina legune bakizu gonginen apetzen, Durangalde guztian, bai? Ez daukagu zerbait esateko moduan, ez da, gerrikako piperrak. Bai. Piperrak eta babarruna. Zait, hemen Ibarran badauzkate piperrak, badaude herri batzu badaukatela osagai bat bertako lezamako tomateak, Orozkoko txorixoa. Guk debagoienan, atxabaltako tomatia. Lehitz gatzako gatza. Esatierren ez da... Baina egia da horkoa da. Baina guk, Durangaldean ez daukagu egon ginen... Eta oinatin bebai? Bai. Oinatin txakolixa badau? Eta gazta? Bai, guk hori bai, baina guk Durangaldean upategi txakolina badaude osona, sagardotegiak. Baina ez oran produktu bat berezikian gua. Idiazalgo gazta osona, baina ez dago produktu bat esateko Durangoko lekak. Ez da, esateko, Durangaldeko lekak, Durangaldeko porruak. Ez da, euskal, igelak, sapu herri. Sapua die Durango, sapu herri da. Bueno, aurkitzuko, zeu ziur egun gara. Kontua da, hau ikusi duzu, irakinaldi bat eman duenin, baratxuri atalak ere bertan sartu ditut. Bestaldera kendu dut, eta orain, ondo estalita dagoela, 80 gradutara, 3 ordu labera. Kontutan izan, labean sartu aldan, erretilu bat izatea. Hemen, dana, ikustu duzu, metaleskoa da. 80 gradutara ala ere, nik uste dut, helduleko gehienek, erodenek aguantatuko luketa. Ala ere, badezpada, ez esperimentatu nik esagateatik, Eta nik uste dut, Julen Txok, gure gidoiladixak, ez dakite irakurri dauen ondo gidoi, errezetia, zeben jartzen dago. Egalako oliotan errebeharrean, zigorrek egingo duen bezala, labean hitza izan ditzakegu
garbi. Nik uste labekoa bakarrik irakurri dauela, baina ez olixotan murgiltitxa da zela, ez? Garbi, bueno, baina egisa da jakin daizuen labian bebai, horaxe nik egin ditut behin baino gehixautan, olixo txorrota batekin eta gatzakin, berakatza batekin bebai, enleikela, Ba, labean urperatu da jundira gixajoak, eta, bueno, baina, a ber, zorionez, egia da... Altxatu ez ongori geriten... Ja, baina, bueno, eta egalak ez dira zerbait, patata batek zurgatzen du olioa. Horrek egalak ez dute, horren beste zurgatzen, ez da gauza produktu bat, alberginia bat, alberginiak olio pila bat zurgatzen du, badaude barazki batzuk zurgatzen dutela, baina egaltxo batzuk, takit. Ja. Bueno, ja. alioli hain behar dut, sasi alioli bat, azkenean ningo, bueno, maionesa bat baratxuriarekin, esan dezagun, Vale. Horretako, arrotza, gero gatza, oskola ez da ona izaten. Bueno, hori, behi horreti esaten da beti honena, jentea botatzen du lehengo olioa azten da botatzen da, ez, aurrena arrautza bota behar da, gero arrantzan nin behar bada, parkatu bateri, arrantzan nin behar bada, ba, kentzeko, orduan, hemen hartu, eta bestela esnearekin nin dezakezu, Kenduko dugu, botako dugu hemen baratxuri atal pare bat. Eta ez da kurruskari. A ber, Patri, hau irabia gaioarekin imonda, ezin abarilu. Nik uste ez zela nire. Eta ni gaur zigor nator, zure errezetan aldaera desberdinekin. Zer errezeta? Zebintxe biozu patata purea. Bai. Eta hau biozu Joel Robuchonen antzera. Bueno, betu, atzo hitzein genduen horren inguruan, eta saltza, bai ingo duela, eta Joel Robuchon basan, esaten zuena, hemen daukat. Nahi eta nahi ez, saltza, honekin pasatu behar dara. Hala ere, berak egiten zuen hartu, gero purea egiten zuen, gero hartu eta pasatzen zuen purea inda gero horti pasatu beharren hemendik hartu eta horrela zapalduta, eta gero lehortu egiten zuen, pixkat, eta gero botatzen zion gurina eta hori. Joel Robuchonena, bueno, beste zerbait izango zen, nirea da, zigorren patata purea, baina bueno, Joel Robuchon aipatzea ondo etorri da. Eta isa, lan asko daukala Joel Robuchonen errezta honek ez zigorrek esan zaben bezala, azkenean, pauso desberdinak ditxulako, eta gurina be desente botatzen zarako, Hau, hori, ez da moz geratzen gurinez. Alata be, guk beste errezta batzuk proposatzen dutzu dugu hemendik. Alde batetik, Adam Ragesaren errezeta. Beda, sukaldaria, eta YouTubeen badauka olako, kate bat, eta hori gotzeitzu errezetak. Eta berak esaten dau, askoz be, harinagoa izateko, lehengo patatak, kubo txikitan moztu, eta egosi 20 minutuan berakatz atal batekin. Eta uretan egosi. Berakatzen zaporean niko ez dutza emango. Bai, emango dio, baina niretzako nahi eta nahi eskoa nik uste patata pure batean denbora izan da zuritu gabe patatak egostea. Nahi edo esan, zuk patata mozten baduzu, ura zurgatzen du pila, eta urtzu geratzen da. Horra, nik egia da gero, patata pureari batzutan salda botatzen didala, eta hori egiten genuen, segun gero nahi batzulako testura likidoagoa, baina, eta nik batzutan askotan esne gaina botatzen didot, ero esnea, gaur ez dio botako, esne gainek ez esnerik. Gurina izango eta oliba, besterik ez, koipea gantza izango du, oso samurra geratuko da, baina ni patatak zuritzana, ala ere, seguro, bere sukaldari famatu eta gona bada, bera arrazio izango ditu, eta txarra ez da gongo, ez dakit txarra egongo dan edo ona, baina berak itxen dagoena da, gero, patata horrek iragazi ura gorde itxen dau, eta botatotza bai, oliba olio apurtxo bat, gatz apurtxo bat, eta gero, egosketako ur horrekin joaten da, gutxinaka potoltzen eta birrintzen. Beraz, holan, lortzen dau zehoz, eta gero zaten dau, zuk esne zaporia botatzen bozu faltan, gurina ez dutzazu bota, oliba olioa bota dutzazu, esne hautsa botatzen dutzala berak. Nik ez dakize necesidade dauen, horrek egiteko, ez dakit. Bai, baina berataz hitzein du. Orduan lortu du bere, ez zerbait. Zagit bere helburua izango zen txorienen bera iburuz berbaitzia, baina, hemen gabiz. Beste bat, hau da webgune bat, dela munduko online sukaldaritza eskola ospetsuena. Spruce It's online baina. Bale. Spruce It's. Eta honek bebai esaten dau, patatak dadotxotan moztu, uretan patatei almidoiak kendu, gero mikroinean patatak egin 10 minutuz. Baina hori junbar zara pino egiten, ez? Gainera eskuekin ibiltzen junbar zara patatak hankikin eraman da, Gero mikroinean gurina eta esnia egin gurina urtu arte, eta biak nahasi pure batein arte. Beraz, mikroin labera da honetan.
Bueno, ez dakit, beste aukera bada. Bai. Hola, nura ere zarabiltzekotan, patatak zuzenean mikroboin labian egin. Egozitxe, erreta egongo bazien bezala labian. Ez dait. Emaitza da... Zintzilikatu badute, ona dagoelako, ondo gelditzen dalako. Ziur bai. Bestela zuk, nahi dut esan, nolako toki baten eta eskola bat izan da, zerbait jartzen baduzu eta publiko egiten baduzu, da probatu duzulako, badakizulako ona gelditzen dela, eta zure produktua defenditzen duzulako eguneko egunean, eta orduan, probatzea izango zen. Bai, eta azkenengo errestak horrek bai, patatak egoste ditxula, azalakin eta dana, gero osten usten ditxula, gero berrez ematotzalako olako egosketa bat oliotan, eta azkenik, bai, esniakin eta gurinakin egiten dauela patatak krema. Azkenean, modu desberdina dauz, bakoitzak badauka bere errezeta, bere trukua, bere magia txikia, eta ez dakit, batean batek esango dau. Baitu nik, sobreko patata hori gero esne berotan nahazten dut, eta holan lortzo patata furia, aukerak badauz. Gure garaian gurinik ez genien botatzen, hemen Euskal Herrian gurina zitzaion botatzen, ere iden zan patatak egosi, horti pasau, pureak pasatzeko dik, eta gero krematxu puntua zerekin ematen zan, gorringoekin. Behin, epela dagoenean, beroa ez, pixkat epeltze zanean, arrautza gorringo batzuk bota, biru, eta horrek krematxu, koipea ematen dio, oso xamurra usten du, eta gainera, gero aukera zegoen batzutan, iten genuen patata pure hori apaingarri moduan emon, eta ero soplete batekin ero erre. Arrautza izatera, gorriska kolore oso porik hartzen zuen. Orduan lortzen zenuen bi gauza. Eta hori bazan, lehen, arrautza gorringoena gaur egun hainbat errezetetan oraindik erabiltzen da. Eta osasuna aldera itera, patatak egosi, eta ero gurinarekin beharrean, oliba olioarekin. Eta hori txorien egin izan dugu. Sardeska batekin jun birrintzen, zatitzen, oliba olioa jun botatzen, eta listo. Lan geratuko da testura... Artisaua, txekua, oso goxua gaina. Hemen, sazio olia, egin da. Listo. Oin. Hone. Klak. Kendu. Eta patata purea gora, patata purea bera ibiligaren ontan. Hau, gordeko dut geroko. Berena da izango da, patata purea egitea, horren beste itzein beharren. Orduan, guk hemen, patatak egozitak harri jut. Bi. Hauek egusten da, hauek egozita daude. Orduan, hauek zurituko ditut, lageko haiten nahi da, eta ni denbora, hemen egin du denbora. Orduan, hartu, zuritingo ditut, gopor bat, ez, hemen dibertan, zekero, gurinarekin eta hemen, jugones eta oliba olioa gehitzen, eta urtuko dugu, dena batera hemen, gero berotan jarriko du. Orduan, patata zuritu, betiko ere, Oin, sobreko patatana, egin jotena berbak, akordaunaz ikusina dela, lehenko gunean bidixo bat, eta zien horako, unibertsitateko ikasle batzuk, eitxe zabienak kroketa lehiaketa bat euren etxien. Eta orduan, gonbidatzen zituzten, beste ikasle batzuk, eta etxien itxen zabien horako jaialdi bat. Eta batek esaten zen, beitu, ni maider naz, eta ekartza ditut hemen, ez dakit sobrasa da, eta ez dik kroketak. Ni, ez dakit, Joseba naz, eta ekartza ditut hemen, urdai espiko kroketak. Ni ez dakit eta holan, kroketa pila bat ikusten zen itun, artisauak, forma artisauak, luzenga gehienak, bai ez? Eta gero, agertzen da bat, eta danak atzatik, eta holan, kroketak perfektuak, holan, luzengak, eta gaina holan, oso ondo saltzen da, nik ekarri ditut zuen gustokoenak, ze ezagutzen zaituzte, eta urdai espikoarenak, hemen puntatxo batekin, ez dakiz bat. Eta, karo, berak egin zituen, dotorienak biztan, holan ziren urdai espiko kroketak, gero, urdai espiko zatitxo bat gainetik zaukien, eta gero, ez dakit maonesa puntu bat, edo saltza puntu bat zaukien gainetik, ez dakiz holan oso ondo apainduta, eta batek atzak, horrek izoztutakoa die, ez dakiz, eta berak esan zaren, bai. Eta, azkenean norek irabaz izan lehiak eta hori etzabien esan, baina, eta izoztuak aurkeztu zituen? Izoztuak aurkeztu. Bai. Esan lagun arteko lehiaketa. Berdin da, tramposa. Hori, zuk kuadrian beti kosinatzen dozunean, zuk esate dozu txokuan eta ibiltzen zarela kuadriakuei gauzak itxen, itxeuzue lehiaketarik, basari lehiaketak itxekuak eta? Zuk kosinatu, da eura platera garbitxu. Argi dakite, ni baldin manao, astuin behar direla. Bakarrik agertu behar direla, han, afaltzera.
Ez da zer gehiago, besteekin, ni ez banao, Eta poteuan, ez zara joaten? Ez dago. Osa, eurak poteuan da zu, lanien. Bai, eta bat baina nik esaten dira, baina gero ez dira poteua, guk ez du, guk poteua egiten du txokuan. Claro, txokuan geratu gara, eta poteua ez da txokuan behar. Trago bat hartzen dute, geratzeko, geratzen gara, ez dakit, Milanean. Ana gertzen dira, eta trago bat hartzen dute, eta gero poteua da txokoan elkarrekin egotea, han batera danok gu bakarrik gote, ze azkenean, goien kalen bagaude. Batekin, hombre, patria, espaldiko, ez da ize kuadriakoa korbestaldean. Bestea, Igor nun geratu da, anatzean geratu da. Ez gaude, orduan, txokuan gaude, txokuan badago zer hartu, garagardu daude, ardua, nahi badu, ura badago. Mundu osua ezagutzen duzu, da, insari popularrak da. Ez, eta gu txokuan hauten gara, guztua, ni, sukaldian entzuten beraiei, guztua, laintzean behin etortzen dira, patatak egosten, zenba denbora, patri honek, zenba denbora, eta, ostra, da, hau, kendu eskuda, bla, da, eta oso giro hona daukago. Eta horre goten gara gu guztua, ni hori da nire santza, patri. Eta nik osiatzen dut, eta beraiek ni ez banao, eta beste norbaiteko kozinatu behar badu, azkeneko momentuan agertzen joten dira erosketak egiten. Pizza bat eskatu? Ez. Baina, egiten dute, saieskia labean erreta, eta holan, pikoteoa beti berdina da, patea eta urdaiazpikoa, bere edo denean. Ez da txarto, klasiko handiak? Inoiz ez dutena. Beti funtzionatzen dago? Beti funtzionatzen dute. Eta holan hiltzen dira, baina ondo, eskara galduko gu, patria, adin jontan. Ondo ikusten zan. Gainera, zigurri asko gustatanako ronera, Hori da, temperatura basuan kosinatzeko lan makina txorien hemen hainbat aldiz erabili izan duguna, ointxe azkeneko urtietan ospia hartu dauena, eta hor, kosinatu izan dugu hemen txorienen, arrautzak nola ez, kosinatu izan dugu aragixak bebai, arrainei bebai, puntu perfektua motetzen. Olagarroa bai, egin esan dugu. Normalian horrek, olagarroa oiaskue da, olako gauzak, olako plastikozko... Boltzatan, utzean enbasatu da inberda. Bai, ero poltzatean, non hermetikoa. Ura hartzen dago, arrautzek ez da bebea. Ez, arrautzek ez. Arrautzek badaukie bere oskola eta badaukie bere babesa, baina bestiok bai. Eta oso ondo geratzen dira. Azkenean, lortze ditugu zaporedanak mantentzia, testura bebai askoz be xamurrauak, eta elikagaien nutrientiak ez dira inbeste galtzen. Hala eta be, ronerraz aparte, badauz, temperatura baxuan kosinatzeko hainbat gailu, nik krokpota erabili izan dut bizitzan asko, ontxe, ez hainbeste, baina erabili izan dut asko, hori ronerra, badau bat, ez dakizela pronunziatzen da, susbide, susbait. Bai, susbait da teknika, ronerra da. Baina bauz laba batzuk, da, temperatura basuan eitea. Osa, nire esan ronerrakin susbait egin aldozu, labatean egin aldozu susbait. Baina, niriak ez dauka labia jarteko 60 gradutara. Zure labia ezin dala 60, hoxe baiet. Nik hori 80 jarri dut, eta 60 jarri aldot, eta 50 jarri aldot. Hain gutxira, bai. Bai. Nik hori ikusi, ez que lengunen jurintzen horako denda batera, hori, brunch ikaster baitera, kontaunatzen atzo. Brunch, ulertzeko dano. Brunch. Eta nik usotan saldu nahi zoztila laba hori zezauztien, hemen hau da, lurrunetako laba berezia. Hori ja beste hauza bada, lurruna baldin badauka, beste hauza bada. Hori da misto, horre daukate lurruna ere bai, eta horrekin, bebai, joku gehiago ematen dizu, baina temperatura honek hemen nahi duzun temperatura inaldezu. Hau da, nahi baditugu barazki batzuk lehortuta prestatu ero, eta usten ditugu 4-5 ordu, 50 dutan, olakoak, baina bestea ja, aitorre dauka, honek ez, koinetuak. Aitorre dauka labea lurrunakin, eta gureak honek lurruna ere badauka. Ez dugu erabili inoiz. Zigur eta bisok, jubilatzen bagara, hementxe badau... Nor jarraitu. Nor jarraitu, baukau Aitor, baukau Ales bai bere bizkotxuekin. Munduko kuia bizkotxo onenetako bat, eta hori gidetan da gertzen da, eta lagunean kasetari batzuk deustuan asmatutakoa? Bai, ez da deustuan, baina Elgoibarren egindakoa, eta aurki, itxoin, labea jartzen badu, beran labea jarretxean. Barreiten du nik italiano eta. Ontsi igual barra ingozu izen honekin zer roka anaiek asmatu zabien temperatura basuan kosinatzeko gailu bat, berez roka, abizena, kosinatu ingelesez nola esaten da? Cook. Rockcook deitu zotzien makinai. Beraz, rockcook izeneko makina bat dauke, zu basuan kosinatzekoa, eta holaxe, guk txorienen... Roka nahiak izan ziren, joan hasi izan
berak liburua dauka, temperatura basuan inguruan, eta, bueno, hortan eminentzia mundu mailan. Eta izan, sukaldari katalanek, gu beti zen da Euskaldunak onak gala, baina katalanak ere hankamotz ez dira geratzen. Eta gaur egun egia da... Euskaldunak eta anai arrebak. Anai arrebak. Bizilagunak, ondokoak, ondo dauzkagunak. Bueno, honi zeba geratzen zaio, venga esan, behatzi, 8 minutu. Eta ari, 2 ordu eta piko. Oize? Bai, roka da, bai, komunak. Bai, a ver. Pasa. Oso simplia da gure alexo. Hau, pasatzen zuta, nik Hau da rokan, ja? Enagora rapatzen. Hau da runner bat, hor barruan, sartzen duzu, prestatu nahi duzu, ero ez, prestatutakoa hor sartzen da, gero. Hau da roku. Nobera handi pasatuta, ero. Guai 8 minutu itxoitan, da. Bueno, nik, ez. Bakarrik duzu? Bai, ez, nahi nuen esan, oin, temperatura emango diotoni, suabe, eta gurina hemen botako dugu, laukitxotan, lehen agurtzeko, eta hemen hasten jungoa. Gatza, piper beltza, eta gero oliba olio txorrota bat, agian, bai ero ez. Esne gaina oso ondo geratzen da baita hontan. Eta esne gainik ez badigo bota nahi, salda bat. Hemengo ura, oin hemen egosten daukan urrau, bikain etortze zaio. Baina bai, labekoari itxeinin bar dugu, eta gero azkenean izango da, baina rautzakin dauzkunen da labekoa, bai? Beroa atara behar da labekoa, ez da egongo oso beroa, labeta marrautan. Eta saiatuko naiz, hemengo ataleko ezurrak, hemengoak badakite zetz. Baina besteak atera, eta ero izango da hemen olioa, holako lapiko batean, bero ukitea, eta ja, xamur dagoen hori, gorritu bat ematea, atera, eta ero dana zerbitzatzea. Honi, bueltatzuten, berrizkatu. Oso, no? Begira, hemen, Asi zer jaten? Atara inditut, honek, ez daukate ezurri, behitu. Hartu, eta barrutik, ezurra atara daiegu, bueno, horrela, tira inbar da, hemendik heldu ezurra, tira, eta bera bakarrik ateratzen da, eta hau, pixka saia izaten da, ondo heldu behar da, haragia, ez da, dana purtu iten da, eta orduan lortzen duguna, oiasko atal, haragi atal garbi bat, eta hemen dago olioa bero, hor bakarrik inguna gorritu. Pure egin da, arrautzak ere, jo dute, oin arrantzatuko ditut, atarako ditugu, eta hauek, behin, egin da daudenean, ostu eta gero niko izartu ditut pixkat berotzen, Ze, kao, labekoari faltazitzaion orain di denbora. Orduan, ordu erdi pasada 3:05 gautara, eta gero hemen urrepeletan sartu ditut, hor beratu ditut, eta hauek gorrituko ditut bere hortan. Vale. Orduan hau bero da benean, beritzatzen beste jongo naiz, eta gero ingo ditudana hori gorritu bat eman, eta gero ikusiko nola zerbitzen ditu. Vale, oza, gero da, esan duguna ez, patatak, arrautzak, oiasko egaltxoak, baina beste era batera. Eta, bueno, roka anaiei buruz gabizen berbaitzen, zikorak esan da ez, Katalunia aldian, sukaldari ona dauzela, baina, ez dakit, azken aldian, jatetxe gastronomiko pila badauz, baina tabernak, gero eta gutxi hau. Tabernakoan betiko tabernak, ez dakit, gure razioekin, gure pintxoekin, betiko tabernen arriskua, edo hori aipatu zen aurrekoan, San Sebastian Gastronomikako azken edizioan, entzabien foro bat, deitzen zala taberna, eta tabernarien lehengo forua. Eta bertan izabien horrei buruz berda ez? Ia arriskuan dauzen, azkenean, betiko tabernetan hor daue bai gure gastronomia, gure nortasuna, ez dakit, gure egunerokoa, eta horrek, geroz eta gehiago, izten dabiz, Patri, eta leku berrixak eta zabaltzen. Eta zer dabiz zabaltzen? Ze baina, Bilbo, Erodonostiko, Aldezarretik ibiltzean, niri tristura ematen di. Bai, dau kanpoko eragin gastronomiko pila bat. Ontxe dana die, hori, hamburguesak, pizzak, yogur, ez dakizer, smoothieak, olako pila bat. Exageratua da, olako, eta txarrena da, horrek egotea, bueno, baina betikoa galdu, eta horrek egotea hori da niri tripako mina ematen didana. Eta ez da kanpoko eragina kaltegarrixa danik, Osa, niri kanpoko sukaldaritzata gustatzen, baina aukera bakarra izatia hori. Gaina da hori, gure nortasuna hor zegoen, da gaur egun zuri begiak izten dizkizuten. Usten dizute, Madrid erdia, ero Bilbo, hemen Euskal Herriko hiri baten erdian, eta zuk negozioak azteza behiratzen, eta ez dakizu. Hemen zauden,
ero Bartzelonan zauden, ero Londresen Ez, zauden. baina gero hori txenda bebai komunidadia, eta hor sozializatzen da, eta hori txenda bebai ausua, eta hori txedozu, zure bizilagunakin kafe hartu, komentau, ez dakit, lehen egunkarixa irakurri, da olako gauzak. Eta azkenean, ez dakit, hori galtzia be da, apur bat Euskal Herria galtzia bezala. Oso tristia. Benetan, ni Beraz... aurten denbora luze bat honin zen Bilboko Aldezarretik ibili gabe, Bai? eta harritu ninduen hori, hainbat taberna lehengoak ezagutzen dituenak, eta pintxodunak, eta kasuelatxoak eta saltzen zituztenak, horrek itxita, eta hoien ordez zer zegoen, ez? Eta, tristura, nik egia esan tristura sentitu nuen, eta pena handia, ez? Bai. Bueno. Bada. Hemendik gazteei eta atzeri datoztenei, mesedez, gure inbertitu dezagun gurea dan hortan, kultura bada eta, gastronomia, eta galtzen badugu, gure nortasunen zati bat galtzen ari gara, orduan, mesedez. Bueno, gure galtxoak, kurruskari, hemen atako iot, aldea dago, oin holan, zua itzalduko dut, hemen, ikuste dut hau, dala, toki, pixat, arriskutsuan gaudela, momentu honetan. Bai. Baina, nola, ze kolore hartu duten horiek, eta orain, daukat, aliolia, daukat purea, daukat arrautza eta dauzkate galtxoak. Zera zerbaitzatu? Osagai pila bat dauzkat. Improvisazioa da, gurea. Bai, egi esan buruan beti ekartzen du zerbait, baina gero nahi duan egiten dut. Nago, oinarri bezala hori argi dago. Bai, purea jarriko du, bilur gabe. Olaxe. Purea. Gero. Ja, bai, galtxoak olan zabalik. Galtxoak. Txak. Tak. Inbeste bai. Eta tak, bai. Noski. Hau da, razio oso bat, patre. Minimalista ez da, gaurkoa. Ez da minimalista gaurkoa. Arrautza, temperatura zuen. Hori batek esauztan moruan, ez? Nun saltzen di horrek arrautzak? Ez, hauek egin ditugu, temperatura baxuan, egin ditugu, eta gero, ali puntu batzu jarri Eta gero mesedez, ez dakit argazkirako edo, erakutzi, olako egorringua, zerako politxe egongo dan. Politxe ez da, patri, gozu egon bara. Horre balio diguru. Politxe be bai, platera ubegixe eta dizartzen da. Bueno, horrela, ja, ez, lehen esan dugu aurkeztu dugu, gaur asteburuko menu berezian, oiasko egaltxoak arrautzekin da patatekin prestatuko ditugu? Bai, hori indugu, baina beste modu batera. Hemen daukazu, gogoekin arrautza apurtzeko dana zurea mesedez. Baina hemen harrapatu behar dana behin da kruz, txof, bruntx. Bene. Dana zaila. Zema soinu. Bai. Eta ali oli. Ali oli, hori da. Ikutu bat. Hombre, nik duda askorik enuen egiten nola gongo zan da, Patri. Ez, holan ikusita bakarrik. Bitu, lumakin ere, gozo. Nadizea, kombinazioa paregabia dela. Oso goxua. Eta gainera, desberdina holan dotore. Bintxe, zerekin dako zaukat. Gaztakin bukatu, Euskaldunok baduka ohitura. Ogia ostra moduan gaztarekin. eta gazta. Bikain, nik jaten jarri jo. Eta, honei lagungarri bezala, ikuetan dut, ogixa ondo joaten jakola. Zein lagungarri. Honi. Oin ataratzu ez ogixa? Bai, izuola, arrautza dokatzuta. Eta hori bai, ogixa ondo joango jakon, baina holan berezi puntu bat emoteko, nekin dut, berakatzogia, gaztaken. Eta kamen berdekarri da zuen? Bri gazta da. Eta hola xaingot. Bri gaztari azalaken du eta laukitxotan moztu. Gurina, perrexia eta berakatzarekin nahasi, ogixa erritxik moztu, gurinakin igurtzi eta labian errek kurruskari egon arte.
brigazta robotian irabiatuko bigune egon arte, eta azkenik izango da, ogia brigaztakin igurtzia, estia eta piperminakin zerbitzatzea eta xerratan mostia. Beraz, hasiko naz, ogixa erditxi mosten. Oitarteko alegia. Ogitartekoa, hori da. Baina gero xafratan gara ingo mostu da, benetan ondo geratzen da. Hau da, holako TikTokeko errezta viral horretako bat, eta batzuk egixe esan, ez daukela holan itxura ona, baina honik bai. Eta orduan, goi espor batzera hau da, betiko berakatzo gixak eta holan, ez dakit tipikoa. Baina, hobetuta. Gaztakin, alegia. Bueno. Gaztakin dana hobetzen da, ez? Briero, zer da, kamen bertadan esan diot, txantxetan esan diot. Azkenean, baina, badaude jente batzuk ez dutena bereizten, segia da, brie eta kamen berda biak daukate gaineko lisun zuri hori jan egiten dela, gaur, errezeta honetan Patrick kendu ingo dio, baina berez hori jangarria da, badago jente bat kendu egiten diona, baina ez dauka inungo kalterik ez diot, eta gehiago esango, nik eman egiten dio, gaztari eman egiten dio beren hortasunaren zati bat, ez? Eta brie eta... kendu ingotzat. Ja, badaki kendu dizuela, baina, zure errezeta horrela da, nik, esan dugu, kendu ingo dizu, baina gu, ari kentzen ibilean bitartean, zatiak azalana gu jaten ibile gara, azkenean gazta bat zeukaten, eta hori. Kontua da, hau, lizun hori lortzen da penicilinun lizunarekin, penicilinun onjoak egindako lizunarekin, eta ezberdintasuna zintzu dien, biak dira behi gaztak, brie, hemen daukaguna, normalean, zilindro handiagoak izaten dira, eta beti irukitan saltzen dute horrela, ataletan, eta kamen berda ordea izaten da horrelako tamaino borobil bat, beti gaina tamaina berdineko izaten da. Hauek gero eskualde ezberdinetako dira, bada brie Frantziako eskualdekoa, eta bestea Frantziako kamen berde eskualdekoa. Hori da. Eta zior, nik biak jaten ditut, eta, ez dakit, esango nuke leunagoa izango da bria, eta bestea kamen berra krematxuagoa, nik oso, ez dakit, begiak itxita emango baseiaten, Patrik, nik enuke jakingo esaten, ez hau bria da, kamen berra, ez dut horren bestetan jaten. Eta gainera beti jaten dugunien, nik behintzat jate itxudanean, egisa da holan pusketa bat jaten dozula. Baina normalian beti holan erretan, labian pia guztetan gata izkamen berra, labian ez dakit, holako patxara purtsu batekin, edo marmelada purtsu batekin, ogixakin, eta holako gauzakin, eta brigazta berdin, ni brigazta asko gustatzen gata ez, frikitzia, da holako gauzak orduan. Bere hortan horrela hartu, eta holako iruki bat, onartzen dut, ogiarekin, holako iruki oso bat janda dukadala. Ez da, izan zen, txamoni zen ginen, eta mendian, ez da, izan bat ordu indagero, etxeko giltzaken euskan, bikotea zeuskan, telefono ez zian azten, upeleko gozien eukan, eta zerbait nahi nuen eskurat hartu, eta ogi txiki bat erosi nuen, eta zan, zer jana dutola mokaduka? Gainean eukan, holan, lizun jateko gogoa, zerbait krematxua eta koipetxua eta hartu eta ogia, brie, eta hola, mokaduka, hau egin duen, frust dana barrura, oso goxua. Ogitartekua biharrian hola xe? Bai, beri hortan, mokaduka esaten dana, baina, mokadu bakoitzai, gero bere ogi pusketak laguntzen zion, beti, aldamenian, baina... Hemen txaukat, gurina pomada eran, hau da, oskaiotik atara dut, hogindala 3 ordu, eta holan egonda... krematxu, biguntxo, eta hau, nahazi dut olako berakatz txikituakin, egotena da birrindu gainetik, eta perrexia ibota dutzat. Eta ontxe, honekin, igurtzeko, ogixa, eta hau, labera sartuko dugu kurruskari geratu arte. Eta gero, gazta joango da, hotz. Ez da gero labara gueltako. Gurin pila bat dara ma honek, Bai, zigor, hau ez da ditako. Esan dugu gaur... Ospiral berezi baterako zerbait da. Astebururako errestat. Bai, asteburu potente batera. Gero, karo, hau... Zuk ostiralean itxen dozu edo zapatu goixian, familixan joan da, mendira, bueltatxo bat ematera, edo joan da hor, kirola itera, lasterketa bat korrikaitera, eta gero etxera etorri eta... Ondo errekuperatzeko, dana, gantza aldetik, eta ze gantza behar ditugu, jendea esatu, zenbat jentek gantza kendu iten duen, eta gantza behar dugu, neurrian, eta gantza osasuntxua noski, baina behar ditugu. Eta, gantza horiek erretzeko bidaia bat, bidaia ez da bidaia hontan askoken erreko dan. Baina, badakizue hemen, maiatzetik aurrera aukera izango dugula, nola?
Nueva Yorkera, bueno, Nueva Yorkera, nik hemen esan, Alberto, Bilboti Nueva Yorkera, hegaldiak izan behar ditugu, astean 3 aldiz. Bai, zuzenian, bai, ez dugu, erdian ez da itorre... Newarken geratuko da igualez, erdian. Newarker arte doa, ez doa Nueva Yorkera. Bai, nik esan, bai, ze berez holan saldu zuten, ez? Bilbao, New York, bidaia astean 3 egunetan egongo da, eta, bueno, ba, Nueva Yorkera ez zaete iritsiko, Nueva Yorketik 2 ordutara oso gaina horre onda zode, ez? Aeroportu hortan. Ara, Juan Guillen, ba, holako hegaldiak izaten dinak, bueno, merkiak edo low cost aerolineak eta horrek horitzen da, Newark ere joaten dira. Bueno, baina, hoiek lehen nondik hartu zen duzuk hori? Madrietik. Madrietik, baina aukera izango du, ba, Bilbotik hartzeko, eta behin Newarken zaudetela, ordu betean, garraio publikoa badukazue, eta Nueva Yorkera, orduan, nik uste dut, Nueva Yorkera joatea baino interesgarriagoa dela, Newarkera joatea, ze oraindik eta leku gehiago zautuko dituzu. Bidaia berdin, Nun egon zara eta behitu, egonaz New Yorken, egonaz Newarken... Baina ez bestela Newark ez zenun ezautuko, Patri? Ez zenun ezautuko Newark. Zigor labara, bale? Bale, oso ondo. Gauzea da, bueno, kurruskari egon arte, beraz, eskatzen diguna. Bai, jun behiratzen izan behiratu, behiratu bat bota iezue, eta listo. Bueno, ba, horre txartela salgai daude, 750 eurotan, eskaintza hobeagoak badaude, zenbatean? 750. Ez da gutxi, Nik esango nuke, ez dakit nola zuzendari jauna, hortan aditu dela, bidei kontuak egazkin mundua hortan aditu da nontan, esaten du, horrela da, ondo da, ez? Hori bai. 0 kills, zelan zan hau, itzei gendu nehu maten, honen inguruan, okeian inguruan, baina, bueno, aukera dagoela, bueno, gastronomia justo, bitxo, sukaldaritza programa batean, egongo dira toki oso onak erean ere. Nueva Yorken? Seguro jateko baduela. Munduko, bai, onenak. Azkenean zuk pentsauz zema jende bizidanan, eta badauz, badauz pila bat, eta azkenean kultura desberdinakan bizi die, beraz... Zu egon da zaude? Egon da nahu, birritxan, eta... Eta nahi dut esan, ni Madrilera jute nahi zere, nabaritzen da ni herritxiki bateko noa, zenoa denboztio. Karo, Nueva Yorken... Nueva Yorken izango da hori berbi. Izango da, biderkatua, sortzialdi. Edo berlau. Ez ez hau... Azuetako. Eta zula zaize, ingelesa espauzu kontrolatzen be, isa gaztelera gixo entzuten da kalietan, beraz, arazo barik, bai, hori hausuan arabera, baina normalian entzuten da. Eta bai, nik gustau jaten egisa esan, joan nintzela behin, unibertsitate garaian, beraz oso gaztetxo, eta han egon ginen, 3 lagun, Jonander Musatadi, Jon Montiel, eta 3, eta han jaten gabien, bertako jatetxe tipikoetara joan zinetan. Bai, euro bateko pizzak, olako kate askarretako janarixak, eta ez daukagun diru asko, orduan, ara joan ginen. Eta hori da bertako tipikoa. Neuzuko pentsa. Ja, Patri, a ber. Donutzak eta olakoak gero, ja... Baina hori ez da bakarri polizian dago? A ber, ekusita polizia pelikuletan zenbat donuts jaten dituzten, nik ez dait gainerako biztanleentzako donutzi geratzen da. Bai, geratzen. Kotxean ez egita donutza jaten. Hori bai zaintzen, gaizkilia zaintzen. Gaina olako kutsa hundixetan da, ekatzen dituzte, eta kolore guztietakoak, eta... Bat kotxean dago, hi Mike. Sartzen da, eta donutza, olako freskagarri ero kafe katxi bat, litro terdi gutxienez, ez neso pakiteko. Hori badau, baina gero bebai badau, ondo jaten dien lekuan. Bai? Ingo itxugu horrek koloretako donutzak mentxorienen? Ingo itxugu? Da baietz esateko, Nien eiz oso, bai, Eza da donuzalia? Nien eiz donuzalia, inoiz ez ezki gustatu izan. Ni donuzak A ber, oin jaten ditut, eta txikitan, ezin, jenteak uste nuen da, donutza zan, donutza, da, nik, donutza, ezai gustatzen, zapore ezitzaidan gustatzen. Eta oin, ematen diate, eta jaten dut, eta aukeran txokolatezkoa gehiago, horrekin esate dizut donut zaporea gehiagi, ez ditala gehiagi ezer ni konbentzitzen. Eta, baina da, ez dakita, ni palmera zala izan naiz, padri, gurinezko opilak, hori, ni hortan oso euskalduna naiz, oso. Bueno, euskalduna da ez, goiaz ikustera hau, zelako krematxu bihurtzen dan, behitu. Orduan oin da, ogitxi gortua, gero gainetik krema hau,
estia eta ikusten dut pikatu inbar duela. Bai. A ber, dana ez dutza botako, baina... Eskerrak, ze ez dela hori dana botatzen bazu, azpiko ez da ikusiko. Betusako krematxu geratzen dan, honek ematen dau, texturiegatik, olako maskarpone gazta bat edo. Gurina ere ematen du. Bai, gurina, hola, pomada eran bebai ematen dau, baina bri gazta da, azala hemen daukau. Berez, goi ez itxuiten labekua kuruskari egon arte, eskatzen dozkuna. Eta bueltan etorriko gara, platera bukatzen, ditau. Bueno, holaxe geratzen da. Platera bat atarako zut? Atrai da zu, bai? Hau gero igurtzeko... Kuiara bat? Baukat. Osondo. Eta gero ezin da hori gainean jarri eta holan ogitarteko moduan jarri? Galdera bat, esan hola? Bai? Alko zan. Zu imagi, horako hartu eta... Nire full harein izkuten, imagi, horako zehor badakit ogitarteko eramate dutela. Agartzen zaulako zerbaitekin, none botatzen duen usaiakin da esagutetana. Holan, izkinatik behiratuko luke, ze itxura dugan horren ogitartekoak. Eta gero, urdaiazpiko pixka sartuta tartean da. Bitu, urdaiazpikoa gainean ere, ez zitzaion gaizki datuko. Ez antxartu etorriko, ez? Bueno, momentuz gurin pila bat, gazta pila bat. Guretzen dugu birala zeratik indan. Jende hau, behintzat begizetatik, sartzen jakolako. Lizuna. Eta bero egotera gazta bria egiten dena da, urtu pixat eta labandu egiten du hor. Hori da, eta bantxo botako txago. Pikante. Apurtxo bat. Bai. Estixa, bai. Botako txago gainetik. Eta gero xaflatan mozten da. Hau da. Hartzen da. Eta. Bat. Pikantea botari esoia, ez? Pikantea da nahi, Alberto, zuk zuri. Bapes ez geratzea pikante barik. Badaz, bada. Hone petin bardo, nahi dut esan hau batero bi jateko izango, ez? Hau, eta horrekin, nik uste dut ja hau potentea geratuko zen da, Afari, baskari potentea, ez? Horbe gurinadekin eta patata purea tekusi duzu, Hau bakarrik hori, zatitxo bat hartzeko lagungarri bezala hori, jatetxe italerretan eta zotzue holan. Hau, eskuetan guk hartuko du, Patrik, ez da kabitzen. Bale. Bueno, hau orduan aurkeztuko dugu, ona hemen gure brigazta eta berakatz ogia. Usaina ikusgarri, bat. Zu gainera, kurruzko hartuz? Niko ordeko jadi bat. Zapore guztiak, gero baratxuri atzeti dator. Pikantea, ez? Pikantea ez, bota gehiago. Ez, onda. Ez dia gaztarekin ondo geratzen da, baina egia da, baratxuriaren daikutua, benetan ondo geratzen dela, eta astea bukatzeko modu ezin hobea, eta urrengorako hasteko indar berritzea besterik ez egu falta. Hori da. Astelenean. Bueltan dutuzko gara, astelen gozoekin, eta zuek, mesedez, etorri gurekin. Ondo izan, agur. Agur.